Jatorrizko nortasunetik abiatuta, garai berrietarako irudi berria. Mundu bat aukera eskaintzen ditugulako. Begirada ezten dugulako. Komunitatean hazten garelako. Santo Tomas Lizeoa gara. Gertutasunetik behar denean babesle. Behar denean gidari. Denok elkarrekin ikasten dugu, bide lagunak gara. Euskal kulturan hezi eta bizi gara. Euskal sustraiak ditugu. Etengabeko mugimenduan konfiantzaz, gure ingurukoekin bideaz gozatuz, aurrera egiten dugu. Biziak gara. Etengabe sendotu eta berritzen gara. Adimena pizteaz gain, originaltasuna, baikortasuna eta konpromisoa sustatzen laguntzen dugu. Zure bide propioa aurkitu eta gauzatzeko lekua gara. Nahi duzun tokira iristeko aukeraz betetako ikastola. Irudikatu zure lekua munduan. Santo Tomas Lizeoa.